da gehien bat denborengatik edo batzuetan be bai interesatu ez zaidalako zerbait, baina hori edo pentsatzen dudalako nien naizela pertsona, hori be bai gertatu izan zait. Bat batean ikusten duzu zein nolako iruditeria proposatzen dizuten eta nik egiten ditudan gauzak ez datoz horrekin bat, orduan badakit oso prozesu zaila izango dela. Ze bat batean ja badakizu nondik joan nahi duen norbait, ez? Eta esaten duzu, jo, eske nien az pertsona egokiena. Eta aldi berean ezagutzen ditut beste ilustratzaile batzuk, hemen beraien izenak, ez? Eta errazago egingo dute lan hori. Orduan horretan bai ezezkoa eman behar izan dute batzuetan. Nire burua ikusten nuelako lan horiek egiten edo denbora faltagatik.